Karesti, egunon. Egunon, Iban. ITB taldeko irratien zuzendaria. Garaiotan gauza arrunta da, agian, dialetik kanpora dagoen eta internetez bakarrik dabilen irrati bat izatea, baina ITB taldean lehenengoz daukagu halako eskaintza bat, eta hori ITB Euskal Kantak da. Hori da, probestu erra dago ez da, internetek ze aukera eskaintzen duen, eta badakigu asko oraindik ere irratia hitza entzun, eta sukaldearekin lotzen dugula, edo autoarekin, baina irratia konsumitzeko ere beste bide berri batzuk badaude, eta teknologiak aukera hori ematen duenez, ba, probestu egin dugu. Eta Karmeloren enbidoa hartuta, abitusa, habitat bihurtuta, ba, guk ere urte guztirako egingo dugu, Durangoko azoka erraldoi moduko bat, ez da? Ze azkenean, ITB Euskal Kantak ere hori izango da, Durangoren antzera erakusleio bat, non euskal musikaren ekoizpena zein zabala eta zein oparoa den erakutsiko dugun, baina soilik egun batzutan, baizik eta urtearen 365 egun. Eta euskaraz egina gauden kantak bakarrik. Hori da. Badakizu talde batzuk ere mestizajerik eta alakorik egiten dutela, eta orduan, ba, adibidez, ba, ez nebeltzak, ez? Ba, hortxe tarteka bestelako hitzik ere sartzen du, baino, beti ere euskarazko letra izango duten abestiak izango dira, eta instrumentalak izango dira, hor salbu izango direnak, baino beste guztiak bintzat, euskarazko kantuak izango dira, ze hor ez tabai da badakizuzuk ere nola danez, euskal musika zer den, noraino den, agurra bintzat da, euskarazko musika. Euskal musika, euskal literatura, euskal zinema gintza, beti muga horien artean ibiltzen da. Nori zuzendua, norekin pentsatuta egina dago? Ba, nik uste dut mundu guztiaren tza dagoela, ze batetik egongo da jendea, eta hori guri ere gertatu zaigu egun hauetan prestaketa lanetan ari garela, gare bateko kantuak entzun, eta batean hor bihotzak olako atximur bat egiten dizu ez da, ze seguramente oroitzapenen batekin edo lotuta duzulako aspaldiko kantu bat, edo bestela ere, ba, azken aldian, edo ez igual orain berriki, baina aspaldian ere abesti bat ez ezaguna duzun hori deskubritzeak ere, barruan alakoren bat pizten dizu ez da, ze hor bai saiatu izan gara aukerak eta benetan izan dadin oso orekatua, nun batetik aspaldiko kantuak egongo diren, baina eta xiariren garaikoak bai, baina seguramente orain Durangon aurkeztu diren kantu askotakoak ere joango gara gehitzen, ez? Eta orduan, bai estilo aldetik, bai garai aldetik eta oso orekatua da. Nik esango nuke, konpainian oarkabean hortxe duzula eta bapatean isildu denean orduan jabetzen zarela falta zaizula, ba horrelakoren bat izango dela, ez? Eta gune lareunen bat abesti entzutu aukera izan dugu, ez? Bai, nor aukeratzen ditugu abesti horiek? Ba, Inigo Zeberio gure lankideak ITB-ko musikako arduradunak eta berari eskerrak eman beharrean gaude, ze besteak beste hori ere bazen, ez da erantzunkizuna. Zerbitzu publikoa gara etxe honetan eta gure fonotekan baditugu 30.000 kantu baino gehiago euskerazkoak, ez da? Eta guzti horiek guretzak gorde beharrean, ba, gizartearekin ere partekatu beharra daukagu, ez? Uste dut gure bete beharra badela. Gainerako irratietan, ba, askotan badakizu musika osagai bezala erabiltzen dugu, baina kasu honetan irrati hortan musika bera izango da protagonista eta pixkanaka aletzen joango gara eta 30.000 kantu horiek deskubritzeko aukera emango diogu gure entzulei. Eta momentuz ITB.eusen sartzen baldin bagara eta webgunea begiratzen baldin badugu esango digu, esaten digu webguneak momentu bakoitzan ze abesti dagoen entzuten dugun ITB Euskal Kantak kate horretan eta nortzu datozen atzetik gero playlist moduko bat ezagin nola esan euskaraz zerrenda badakarrela legea. Halaxe eta askotan batzutan gainera gertatzen da, ez? Akaso entzun duzu atzo kantua eta ui, hau zeinen ote zen eta momentu hortan akaso ez duzu ordenagailuan begiratzeko edo aukerarik, orduarekin geratu eta gero azkeneko 7 egunetako zerrenda ere bertan izango duzu, ez? Ba, atzo gutxi gorabehera 4etan zen, hor sartu, klikatu eta beira, halako ta halakorena zen, ez? Hori da orain lehenengo fasean izango dena alegia kantua norena den eta ze kantu den, baina gure asmoa bada, pixkanaka eta honek martxa hartu orduko, kantuaren izena eta egilearekin batera, bai, kantu horren gaineko gehigarriak izan daitezkenak eta baita musikari horren gainekoak, adibidez, ba, Ruperren kantu bat entzuten ari baldin bagara, batetik diska hori horren gaineko informazioa, horren azala, diskografiosoa edo gainerako taldeko gainerako irratietan, ba, Ruperri egindako elkarrizketak eta halakoak, nolabait euskal musikaren entziklopedia izan asmodu, ez? Nun horren aitzaki horrekin, kantu horren aitzakiarekin bazoaz eta pixkanaka horren ingurukoak bilatzen eta azkenean ba jantziko zara. Datu bas hori berri xamar izango da, baina 50 urteren buruan izugarri izan liteke eta askorentzat lagungarri ere bai. Interesgarri litzateke entzuleok ere gero aukeratu alizatea bestea, ez? Agian hori etorkizuneko beste pauso batean, ez? Bigarren fasean. Hori entxufea izan ezkero, Zeberio hori esan, pasilloan harrapatu ezkero eta esan aizu Zeberio sartzazua eta bestea eta akaso lortuko duzu. Niretzat horren eskura badago kontua, ez? Ezpada Inigo Zeberio Miramonen egoten delako eta ez Bilbo baitira. Hori beste kontua da. Aplikazio berezitu izango du gero? Ala ITB.eusen aplikazioan dago, nola aurkitu genezu? Momentuz webean sartuta
hortxe goikaldean gainera topatzen oso oso erresa da, ze EITB us klikatu orduko, goikaldean eskubira, antxe dituzue irrati guztien laukitxoak, eta tartean baita EITB Euskal Kantakena. Bertan zapaldu eta internet bidez entzuteko aukera. Eta gero, modernoa baldin bazara, eta nik badakit Iban zu bazarela, eta gainera nire antzera, neurrian, kilo, kilometro batzuk ere egin behar izaten dituzula autoan, eta bajakizu bluetootha baldin badaukazu, autoarekin bluetootha jarri, eta segapotoan edo mobilean jarri ezkero ere autoan entzun dezakezula. Orduan egin behar duguna da trikimailua, asmatu. Ez bakarrik aurren kantak, baita bestelako kantak ere, esan nahi duzu. Bueno, alakoak ez daude tartean. Ba, agertuko dira, azalduko dira. Azken egon kontu bat, Urko, deigarria intzait, edo bintzat azpimarratzekoa, emisorak izen moduan ere, ingelesezko hitzak ere badakartzela, alegia, EITB Euskal Musika, Basque Music, dakarrela, izen moduan, horrek nola baitere badu zer ikusia bilaketetan, eta ez Euskal Herritik, baizik, kanpotik ere egiten diren bilaketan, badagoelako nola baiteko interes bat gure musikarekin. Bai, lehen publikoa zer izinena, nahin zuzen ere, bi publiko mota dauzkagu, ezta, esan dezagun etxekoak, nun gutxi gara Euskal Musikaren gainean arrastoren bat izan dezakegun, baina bada ere jende asko, diasporakoa batetik, ba, binkulo hori eta ba, gauzatzeko erabiliko duena, arrek bilatu aldu, baina badakizu ingelesa izaten dela interneten hizkuntza natiboa, eta ordan Euskal Musikaz zipitzik ez dakit, ienak ere, eta pixkanaka horren gaineko argibiderik edo nahi badu, segurazki bilatzaietan eta alaxe sartuko du, ez da Basque Music. Eta orduan, ba, gureak izena alaxe izango du, EITB Euskal Kantak, baina gero abizen modura Basque Music hori ere jarri diogu, bilaketa horiek eta erreztu alizateko. Ba, guztien eskura EITB Euskal Kantak dagoeneko EITB.eusen, aurkituko duzuena, zerrenda bat abestiekin, gainera aurreko zazpigunetako zerrenda ere, bai, zinor gentzungo balu abestien ma gustoko adun eta akordatu ez, ze abestien, ban aurkitu dezan. Urko Aristi, eskerrik asko, zuei, tortzagatik nahi duzun arte. Arida.